Zer modo zabiltzazu aretxa baletan. Herri bikaina dugu diotxut benetan. Adibidez gau belak larun bat gauetan. Baina sentitzen banaiz herri min penetan. Otamotzen sartuta hor naiz berriz bueltan. Otamotzen sartuta hor naiz berriz bueltan. Bueno, eskerrik asko Jeni, bertxoagatik. Aitor izarazu naiz gintz. Eta urrengo puntua Iñaki Larrañaga, Kuadriako lagun urretxo harari, bidaliko diot Oriora. Batetikan urretxu, bestetik Orion.